edozein aitzaki balio zaie gerra bat egiteko eta haien artean aberastasunak banatzeko. Naiz eta gerraren sustatzaileek giza eskubideen defentsa aitzaki bezala jarri, argi geratu da, beste hainbat alditan bezala, Siriako eskuartze militar zuzenaren benetako helburua Estatu Batuetako eta Europako herri batzuen interes estrategikoak defendatzea dela. Alde batetik, beraien multinazional eta armagintza enpresentzako aukera ekonomikoak lortzeko, eta beste aldetik, ondoko horrietan emandako herrien matxina den ondorioz zabaldu den esenatokia kontrolatzeko eta politikoki eragiteko. Iraken bezala, zuntzipen masiborako armak izateaz leporatu izan zenean, edo Afganistan Bin Laden izkutua izateaz akusatua, Sirian ere, OTANeko kideek ez dute inolako arazorik gezurretan aritzeko, eta milaka hil errefuxiatu eta herri oso baten zuntzipena, suposatuko duen gude imperialista legitimatzeko. Arrazoia eguengatik, guztiengatik, Bizkaiko zenbat eragile internazionalistak eta antimilitaristak, indarra batzea erabaki dugu gerrari gure zetza kalean erakusteko. Guda inoiz ez delako izan gatazka konpontzeko bidea. Gudako biktimak gehienak zibilak direlako, helburu militarrean bihurtuz. Gerra imperialista herri baten aberastasunak espoliatzeko lanabez bat delako. Horregatik, Europa Batasuneko eta Ameriketako Estatu Batuetako herri batzuk Siriaren kontra eramango duten erasoren aurrean zenbait eragile internazionalistak eta antimilitaristak honako hau adierazi nahi dugu. Gerra gatazka bat konpontzeko tresna bezala salatzen dugu, beti bezala, sufrimendua biztanleri zibilak jasango du, heriotza, zuntzipena eta miseriarekin. Nazioarteko injerentzia salatzen dugu, kasu honek Irak, Afganistan eta Libiakoak gogoratzen digulako. Mendebaldeko herri batzuen interes ekonomiko eta geostrategikoak mantentzeko egiten diren gerren adibideak hain zuzen ere. Siriako herriaren kontrako guda justifikatzen duen analisi, valorazio edo argudiorik ez dagoela salatzen dugu. Gudaren aitzakiarekin gastu militarren gorakada bat ematen ari da, beharrezkoak diren gastuen berek beherakada ematen den bitartean, pobreziaren kontrakoak, etxe bizitza, langabezia, ez daukate inolako justifikaziorik gobernuek gerrarako erabiltzen dituzten milioiek bitartean milioika pertsona gozea, etxegabetasuna edo osasuna eta hezkuntza publiko eta eza sufritzen baldin badute. Gerra baten batzuk ondorio larriak jasatzen dituzte eta beste batzuk irabazpen handiak lortzen dituzte. Bigarren talde honen adibide zikinenak armagintzak enpresak.